Gaurko saioan June Aldaregia piraguismoaz mintzatuko zaigu. June naiz, 21 urte ditut, eta Iruñan bizi naiz. Iruñako Aldezarrean bizi zara, Bai. Zein da zure Aldezarreko tokirik gustokoena? Aldezarreko, orain igual tabernak. Herriko taberna, nabarreria, bai. Eta erlaxatzen zaituen tokiren bat badago, edo ona etortzen zara erlaxatzera? Bai, nire tokiko gustokoena da erlaxatzeko entrenatzera, bai. Zein da Aldezarrean bizi den gazte kopurua? Uste duzu gazte kopurua handia dela? Nik uste bai ez, igual nire inguruan asko ikusten ditu alako gazteak, baina nik uste gazte desiente dagoela. Igual Aldezarrean bizi naiz, baina Aldezarrean gazte kopuru handia elkartzen da. Badakigu zuk piraguismoa egiten duzula, hori da zure kirola. Beste kirolen bat edo zer egiten duzu zuk aisialdian? Bai, kirola gustatzen zait, mota guztietako kirola, egin dut txikitatik eskubaloia, igeriketa, patinaje, egin dut pilo bat kirol. Eta korrika egitera ateratzea ere gustatzen zait, igeri egitea ere bai, eta mendia ere, asko gustuko dut. Zein da piraguismoan edo egiten den euskararen erabilera? Uste duzu euskalduna den kirol bat dela? Ez, azken finean nik ere konpetitze dut Espainia mailan eta orduan Euskal Herriko jende gutxi dago. Baina egia da, hemengo Nafarroako edo Euskadiko txapelketetan asko entzuten dela, Gipuzkoara joaten garenean adibidez, eta horiekin beti euskaraz hitz egiten dugu. Hitz egingo dugu pixkat zure ibilbidearen inguruan. Noiz hasi zinen piraguismoarekin? Hasi nintzen infantil bigarren mailan, DBH bat bi ez naiz gogoratzen, eta orain arte. Nola jakin zenuen zure kirola zela, ez? Nola deskubritu zenuen piraguismotik ez zenuela mugitu nahi? Hasieran egiten dituen eskubaloia eta piraguismoa batera, eta piraguismoa hasi nintzen kursilloak egiten dituelako hemen udan, notazionen. Eta hasi nintzen, eta giroa dela, eta gero ere ematen dizu nahi duzunean entrenatzeko aukera hori, nahiz eta ordu asko sartu behar diren, eta batez ere naturan egiten delako, eta hori da nirea. Eta beroa egiten duenean, ez? Gaur bezala eskertzen da, kirola. Bai. Batzuetan bero gehiegi, baina ongi. Zer da piraguismotik gehien gustatzen zaizuna? Gehien gustatzen zaidana, esan dudala, giroa, nire taldekideak, konpetizioak egiteko asko bidaiatzen dela, eta kirola bera ere bai. Zein izan zen piraguismoan egin zenuen lehenbiziko txapelketa? Lehenbiziko txapelketa izan zen Zumaian, uste dut Gipuzkoako txapelketa bat, eta gero Espainia mailan izan zen Sevillan, infantil bigarren urtean. Eta oroitzen duzu, zure lehenengo txapelketa hori nola izan zen, nola bizi zenuen? Ze piraguarekin egin nuen zen, pasa naiz piragu askorekin, nola geratu nintzen, bai. Eta nola geratu zen? 33. edo, ezakit. Hobetu duzu urtekin, orduan. Galdetu nahi nizun pixka bat piraguismoan dagoen giroaz, ze giro dago orokorrean, giro ona edo zuen artean daude pikeak? Keba dago giro oso ona, taldekiden artean, gero beste taldekoen artean ere bai, niri da gehien gustatzen zaidana, joatea, jendea ikustea, hitz egitea, gero jendeak aldatzen ditu kamisetak, igual dituzu beste klub bateko kamisetak, giroa da oso ona. Gero konpetitzerako orduan beti daude piko horiek, normala den bezala, baina niretzako giro oso ona. Zer esango zenuke dela piraguismoan okerrena, edo alderdirik ez itxusiena edo... Okerrena edo igual, sartu behar dira ordu asko, entrenatu behar da asko, 6 egunak ez ditu inorkentzen, bestela ez duzu deus egiten, eta ala ere, jendeak hainbeste entrenatuta ere oso zaila da, beti daude 2 edo 3 oso osonak direnak orduan, eta gero dago beste mundu guztia, egin daiteke ala ere. Baina hori, izaten da oso gogorra eta neguak ere bai, oso hotzak,
Sartu hemen, euritan, elurretan eta 2 gradotan. Ez da edozeinentzako kirola, ez orduan. Ez. Eta, bueno, noizbait izan duzu momenturen bat, esan duzuna, jo, igual, utzi beharko nuke denboraldi bat, edo kirolez aldatu nahiko nuke, edo noizbait izan duzu hori buruan? Bai, gainera hori unibertsitatea asterakoan joan nintzen Gasteizera ikastera, aste osoa pasatzen dutan, gero utzi dute ere nire kideek, neska guztiek, orduan geratu naiz kasi talderik gabe, orainago gehiago mutilekin. Eta hori esan nuen, utziko dut denboraldi batez, gero bueltatu, ez dakiz ze, baina esan nuen, venga, eske bestela, orain beste kirol bat Gasteizen, ez nekien zer egin, eta azkenan jarraitu dut. Zoan, benetako piraguista bat. Eta, bueno, ja nigatik bukatuz goaz, etorkizunari begira, zein erronka dauzkazu? Pues orain hori, urrengo baina erronka pertsonalak, ez? Pixka bat, lehiaketak baino. Ez dakit, nik nahi dut piraguismoarekin betirako jarraitu. Osea, hainbez nire entrenatzaileak ditu 50 urte, eta hor jarraitzen du entrenatzen, eta nik nahi dut hori. Honekin nahiz eta temporaldi bat ez utzi beharko dudan edo, gero beti honekin jarraitu, bai. Eta etorkizunean entrenatzaile izatea planteatuko zenuen, edo bazara, edo... Ez naiz, eta planteatu, baina hemendik, en plan, ja guraso, ja beranduago. Oraingoz ez, gaztetan nahiago dut orain ni entrenatu, eta hori. Ja, bastante denbora behar duzu zuk entrenatzeko, ez? Bai. Bueno, June, eskerrik asko elkarrizketa eskaintzeagatik, ez dakit zerbait gehitu nahi duzun, edo? Ez, negatiko. Eskerrik asko. Zuri. Kaixo, Jana, zer moduz? Kaixo, ongi itazu. Ongi. Bueno, lehenengo gauza, eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik, eta, bueno, gaur atzerrira joatearen inguruko esperientzietaz arituko gara. Zu lehengo urtean, azaroan, ez da? Bai, azaroan. Azaroan, Australiara joan zinen, nolabait, lan bila edo esperientzia berrien bila. Beraz, gustatuko litzaidake lehenengo gauza azaltzea zergatik hartu zenuen erabaki hori, zergatik zu gradua amaitu zenuen eta esan zenuen, Australiara noa edo nola izan zen? Dena hasi zen kainan, unibertsitatea bukatu nuenean, eta neukan ideia atzerrira joatea praktikak egitera. Gauza da, ideia hasieran estatu batuetara joatea zen, baina bisa estatu batuetan lortzea oso zaila da, eta ezin izan nuen joan. Eta orduan, beste ideia batzuk bilatzen hasi nintzen, eta lagun batekin hitz egin nuen, eta esan zian, etorri barzela Australiara urte bat, eta horregatik etorri nintzen. Eta, noiz esan dugu, baina nola izan zen, nola prozesua Iruñatik Australiara joateko, zer egin izan behar zenuen? Nire prozesua ez zen izan oso zaila. Hona etortzeko Espainiatik bi bisa dituzu, student visa edo work and holiday. Ni work and holiday visa hautatu nuen, eta hori lortzeko, bakarrik 30 urte baino gutxiago izan behar dituzu. Gero, zure kontu korrontean $5,000 australiari izan behar dituzu, baina hori da 3.000 euro edorla. Baina ez dituzu ordaindu behar, bakarrik nola erakutsi, beraiek ziurtatzeko zerbait pasatzen baldin bada, diru nahiko duzula zure herrialdera bueltatzeko. Gero, zure ingeles maila akreditatu behar duzu, nire kasuan IELTS-a atera nuen Bilbon, baina ez dute maila oso altua eskatzen. 9 puntu dira eta 4,5 ateratzen baldin baduzu, listo. Eta gero, bisa ordaindu behar duzu, 300 euro inguru kostatzen du, eta hori. Gero hori, lortzen baldin baduzu, joaten zara gobernuko webgunera eta aplikatzen duzu. Nire kasuan, uztailan eskatu nuen, eta irailan baietz esan zidaten, eta baietz esaten dizutenetik urte bat daukazu Australiara iristeko, eta gero iristen zarenetik urte bat irauten du bisa.
luzatu dezakezu, baina gero ja hori beste prozesu bat da. Eta joan baino lehen ze espero zenuen edo ze espektatiba zenituen esperientzia horren inguruan. Ba, gutxi gora bera, bizi izan dudana, baina ez nekien momentu gogorrak hain gogorrak izango zirela. Osea, niretzat pena merezi du eta esperientzia polita da, baina badaude momentu gogorrak non ezakizu oso ongi zergatik zauden hemen, eta bueltatzeko gogoak badaude, zen familia lagunak faltan botatzen dituzulako. Zeintzuk dira aipatzen dituzun esperientzia gogor horiek, ze lan egin behar izan dituzu? Niretzat adigian lan gogorrena nola, kanpu batean izan zen, abagateak kentzen, zuaitzetatik. Eta gogorra izan zen, lanarengatik, baina bereziki gure lanaren kontratatzen ziguten pertsonarengatik, zaila izan zen. Gainera, kanpin batean bizitzen eta hori ez zen izan erraza. Baina, hori lanaren inguruan. Baina nik uste dut momentu gogorrena agian hasiera dela. Zeren bakarrik zaude, ez daukazu lanik, ez da lagunik, eta hori pertsonen guztientzako zaila da, hasiera. Azkenaldian ikusi dugu zuk aipatutako Work and Holiday visa horiekin jende nahiko hartu duela nolabait hara joateko erabakia ikastera edo lan egitea. Zergatik uste duzu hainbeste arrakasta duen lekua dela? Uste dut bereziki bisak ematen dituztelako, eta baita ere soldaten inguruan, soldatak altuak dira, naiz eta bizi kostua altua izan ere, geratzen zaizun portzentajea handia da. Espainian baino handiagoa. Ni uste dut horregatik. Baita ere, Australia hain lurralde handia denez, aurkitu dituzkezula paisai klima mota guztietako, gustu guztientzako. Horregatik uste dut hainbat jende etortzen dela. Zu orain zehazki Sydneyn zaude, ezta? Bai, orain bai. Baina egon naiz Gold Coasten, Cairns eta Brisbaneen. Eta nola izan zen adibidez iritsi zinenean, aurrerago edo Sydneyera joan zinenean, adibidez pisua edo etxea bilatzeko edo aurkitzeko prozesua? Lehenengo aldian etorri nintzenean, erraza izan zen, zeren nire lagunaren familia han bizi da, orduan geratu ginen haien etxean, eta horregatik oso erraza izan zen. Baina Sydneyera etorri nintzenean, zailagoa izan zen, eta joan nintzen hostel batera, eta ez daukat planeatua denbora asko hemen egotea, Sydneyen, beraz hostelean geratuko naiz, eta, zaila da, zeren hori, logela konpartitu behar duzu, komuna, sukaldea, eta baina, esperientziaren parte da baita. Eta lana aurkitzea erraza da edo zaila? Ez da oso zaila aurkitu ditzazkezu lan arruntak, gehiengo pertsonak ez dute lan egin behar ikasi dutenaren inguruan, baina ez da hain, zortea da baita ere, baina normalean ez da iritsi eta aurkitu. Egon behar zara eta joan behar zara egunero kurrikulumak ematera eta lana da bilatzea baita ere. Eta hilabete batzuk daramatzazuan, zer esango zenuke izan dela hoberena eta zer gogorrena? Gogorrena esan dizudan bezala, hasiera, niretzat, hori, leku batera iristea eta bakarrik egotea eta lanik gabe, hasieran
bai, ona zara turista moduan, gauzak iria ezagutzen eta horrela, baina gero ja iristen da momentu bat ez duzuna, ez daukazula ezer egin, eta hori gogorra da, gainera pentsatzen duzu nire lagunak ean daude eta edo nire familia, eta zuen bakarrik, baina, bueno, hori hasieran gogorra, baina gero lagunak egiten hasten zarenean, lana eta ez daukazunean nola hainbeste denbora libre, errazagoa da. Eta gero, momentu, nola hoberena, niretzat, zalantzari gabe ezagutu ditudan pertsonak, zeren hainbat lekuetako pertsonak ezagutu ditut, eta hori niretzat oso aberasgarria da. Baita ere, agian, nola zure erosotasun gunetik ateratzea ona da, bakoitzarentzat, eta badaude egoera batzuk non aurkitzen duzu zure burua, nola gauza batzuk egiten etxean egingo ezin dituztela. Eta horren inguruan moldagarritasuna garatzen duzula. Eta niretzat hori etorkizunean hori erabilgarria izango dela. Beraz, orain ja amaitzen joateko, zure esperientzia osoa kontuan hartuta, gomendatuko zenuke horrelako zerbait egitea, edo, bueno, zehazki Australiara joatea, zuk egindakoa egitera? Bai, gomendatuko nuke, baina beti jakinda, momentu gogorrak egongo direla, eta gainditu behar dituzula. Baina bai, gomendatuko nuke. Bueno, lehen hitz egin dugunaren inguruan, aipatu dugu azkenaldian jende asko joan dela, eta zuk esaten duzu esperientzia gomendatzen duzula, baina hori kontuan hartuta gogorra izan daitekela batzutan. Uste duzu nolabait pentsatzen dugun bezain zoragarria dela esperientzia hau edo batzutan nolabait idealizatzen dugula? Ni uste dut askotan idealizatzen dela, bereziki orain TikToken eta interneten aurkitu dezakezula nola kanala asko idealizatzen dutela. Non esaten dizuten diru asko irabazi behar duzula, dena dela festa eta gauzak ezagutzea, eta ez da horrela. Osea, dirua lortu dezakezu, bai, baina baita ere lan asko egin behar duzu, osea, ni egon naiz eta ezagutzen dut jendea 50 ordu astean egiten dutela lan, eta ni hasieran 3 lan desberdin nituen, osea, batera, hemen izindera iritsi nintzenean, gero ja birekin geratu nintzen, baina, osea, lan egin behar duzu, eta gogorra da. Eta gainera hasieran hasten zarenean lan berri batean, osea, ongi hitz egiten dut ingelesa, baina ez da nire hizkuntza. Eta beraiekin hitz egitea, osea, zeren egiten dut lan pub batean, kopak jartzen. Orduan, beraiekin hitz egitea eta guztia ulertzea denbora eramaten du. Eta hasieran zaila izan zen, eta lan egin behar duzu eta gogorra da. Baina, bueno, gero gauzak ateratzen direnean, ateratzen duzu eta harro egoteko zerbait da. Primeran, ez dakit zerbait gehitzea edo, bueno, zerbait gehiago kontatzea gustatuko litzaizuken. Ez, guztio, interesatuta baldin daude jendea, animatzeko, begiratzeko eta hori, bai, esperientzia polita dela. Bale, Oiana, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta, bueno, disfrutatuan geratzen zaizuna. Mila esker zuei. Agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.